Mondejua, amezketako bihotzetik sortzen den altxor gastronomikoa, gure herriaren eta mendiaren arteko lotura bereziaren isla. Ez da soilik jaki bat, baizik eta Aralarko artzaintzaren historia, gure baserrien memoria eta belaunaldiz belaunaldi transmititu den ondare biziaren parte. Ongi etorri gure herrira, ongi etorri amezketara. Jauregi aurrean eman diogu, festa honi hasiera. Frontoi barruan Mondeju tardo, janda edateko aukera. Hartzaik eta txakurrik gabe, hainbeste postu gainera, nahastu gabe molda gaitezen alde batetik bestera. Nahastu gabe molda gaitezen alde batetik bestera. Mondejua lotzeko soka behar da, ezta? Soka hori gaur amezketan egon da gurekin. Eta lotu du Mondeju festa ospau. Aurreko urten hasi ginen, uste genurako Mondeju merezizula bere balioa plazaratzea, eta oso pozik gaude ikusi dugulako jenen erantzunekin, baietz, Mondeju merezi dula, gure historian parte dela, gure izaeran parte dela, eta benetan mila esker, egun hau posible egiten dezuen denoi, eta antolakuntza honetan laguntzen ibilizaten denoi. Eskerrik asko benetan. Mondejua eta amezketa. Zaletasuna baino gehiago.